Bai, Eguardion guztioi, mila esker komunikabide langileak ona etortzagatik, mila esker ere eskerraldeko beste jende ona etortzagatik. Herri honetan ezaguna da eskerralde bat badagoela eta herri honetan, nazio honetan, Euskal Herrian ere oso ezaguna da mundakako eskerolatua. Eskerrak badu presentzia ondia herri honetan. Gaurko honetan nola baita ere gogorapen bat etegin, o batekin hasi nahi dugu gure elkarrizketa, gure, gure komparezentzia. Was? Abustuan, abuztuaren bukaeran, eta sortzean, kursu hasieran antizipazio politikorako ariketa bat egin genuen, eta esan genuen nola baita ere hainbat eta hainbat gauza berrespen eredu batera ekarri duela azken udara honek. Eta esaten genuen, Euskal Herria Bilduk aspaldi esaten ari dela, herri honetan, Europan, Estaduan eta Munduan, badirela hainbat eta hainbat tendentzia strukturalak barritsi direnak herri honetan eta udara honetan. Aldaketa klimatikoa, ezberdintasun sozialak, autoritarismoaren goraka da, hegemonia politiko eta militarraren arteko talka bat, horren Europan bizi duguna, eta horrek erabaten gintuela esatera nola baitere azkenengo urtetan esandakoa eta jendearekin eta herriarekin konpartitutakoa berretsi egiten zela. Gaur berriz ere gatoz lehenik eta behin esatera gertatzen zaizkigun gauzak ez direla kasualitatez gertatzen. Ez gerrak, ez inflazioak, ez desberintasun sozialak, ez autoritarismoaren igoerak, ez dira fenomeno meteorologiko bat. Orain askok, herri honetan ere, ero batzuk esaten dute, nola baitere, ekaitz bat datorrela. Ematen du, ekaitz natural bat dela. Eta guk abuztuan esan genuen, eta gaur berri hori nahi dugun lehenengoa reflexioa da. Gertatzen zaizkigun gauzak arduragunak dituzte. Izena abizenak dituzten arduradunak. Ez dira kasualitate bat, ez dira fenomeno meteorologiko bat. Gertatzen zaizkigunak eta gertatuko direnak, elite ekonomikoak eta politikoaren ardurapean gertatzen diren gauzak dira politika neoliberalak aplikatzen dituzten ardurak dira. Eta nola baiteren mundua bakarrik diru metaketaren ikuspuntutik eta begietatik ikusten dituzten ardura dira. Eta beraz, lehenik eta behin esan behar duguna da, hau ez dela fenomeno meteorologiko bat, ez dela kasualitate bat. Honek baditu ardura unak, elite ekonomiko eta politikoak. Honek baditu ardura unak, politika ekonomiko neoliberalak. Honek baditu ardura unak, klase politiko eta elite politiko bat, boteretsuen zerbitzura daudenak. Hoiek dira gertatzen diren gauzen arduradunak. Bigarrenik, bigarren erreflexioa helarazi nahi duguna zera da, baina honek badu alternativa. Batzuk orain utxune sumisoaren inguruko, konzeptu horren inguruko teoriak egiten ari dira. Eta gu gaur ere nola ere gogora ekarri dugu, ero ekarri nahi dugu hori. Utxune sumisoa, Nonbait esan nahi digutena da, honek ez duela alternatibarik. Eta guk esaten dugu alternatibak badaude. Euskal Herrian, Europan eta munduan. Ez da nola baitera resignazioz bizi behar den egoera bat. Baizik eta ambizioz bizi behar den egoera bat. Eta alternatiba zeintzu dira. Gerra gelditu. Gerrak gelditu. Hori da alternatibaren zati bat. Gerrak gelditu egin behar da eta eskalada militarra gelditu egin behar da, eta eztenbide demokratiko eta negoziatu baten aldeko apustua egin behar da. Momentu honetan, Europako ekonomiarako, munduko ekonomiarako eta gure ongizaterako egin daiteken inbertsio ekonomikoriko berena, gerra gelditzea da. Eta gu gerra gelditzaren aldekoak gera. Gu gernikako seme alaba garelako. Guk otani ezezkoa eman genion herrialde bat eta nazio bat garelako. Bigarrenik alternativa badago, aberastasuna banatu behar da, radikalki. Aberastasuna radikalki banatu egin behar da. Eta horretarako erreforma fiskalak egin behar dira. Eta horretarako herria jarri behar da erdigunean, eta herriaren interesak defendatu egin behar dira. Eta irugarrenik, buru jabetza defendatu behar da. Euskal Herriarena eta munduan dauden herri guztiena. Beraz, hiru gauza esatera gatoz gaur nola baitere alternatibaren inguruan, askoz gehiago esan genezake. Lehenengoa, gatazkak mai batean konpontzen dira, negoziatuz, gerra gelditu behar da, aberastasuna banatu behar da, eta buru jabetza, Euskal Herriarena, defendatu egin behar da. Eta hirugarren erreflexioa, baina hau guztia egiteko, hau guztia egiteko, beste mundu bat eraikitzeko, beste Euskal Herria bat eraikitzeko, antolatu behar gera, proposanak egin behar ditugu eta mobilizatu egin behar gera. Eta gaur, deialdia egiten diogu mundu guztiari, datorren azaroan amabian, bilbon egoteko. Gerra gelditzeko, aberastasuna banatzeko, eta gure buru jabetza defendatzeko. Hori da egiten dugun proposamena. Horren inguruan, milaka eta milaka pertsonek berriz ere bilbon egongo gara prez gaudelako, herri hau martxan nahi dugulako, eta herri honek behar duelako berriz ere frogatu bere ambizioa eta bere indarra. Datorren amabian Bilbo beteko dugu, alternatiba dagolako, eta alternatiba ezker burujabearen eskutik etorri daitekelako gure herrian. Brevemente, decía que el 28 de agosto, Euskal Herria Bildu quiso hacer un ejercicio de anticipación política porque todo el mundo preveía que íbamos a vivir situaciones difíciles a partir del otoño. Nosotros y nosotras quisimos insistir entonces en este ejercicio de anticipación política para decir que había quien quería instalar un relato que poco menos decía que se acercaba una tormenta, que había un señor que tenía la culpa de todo y que en definitiva nos estaban sucediendo las cosas de manera natural. Si viene una tormenta, es un fenómeno meteorológico, los ricos son cada vez más ricos, 600 millones de personas no tienen que comer en el planeta, la mitad de la población mundial no tiene acceso al agua potable, cosas normales, cosas que pasan, fenómenos meteorológicos. Nosotros quisimos insistir entonces en una cosa y dijimos, esto no es un fenómeno meteorológico. Las cosas que pasan y que nos van a pasar tienen responsables y tienen responsables con nombres y apellidos. El que la inflación esté disparada, en que haya escasez de algunas materias primas, en que suba el autoritarismo a lo largo y ancho de Europa, en que se encarezca la, la, la bolsa de la compra, el que haya cada vez mayor inseguridad, el que haya cada vez más desigualdad, no son fenómenos meteorológicos, son consecuencias de políticas que se han aplicado aquí, también en Euskal Herria, durante décadas. Son políticas neoliberales que lo que entienden es que el mundo solo se puede leer bajo una perspectiva que es la de la acumulación de dinero frente a los intereses de la gente. Y por tanto hoy queremos señalar una cosa y es todo lo que va a pasar y está pasando no es irreversible. Tiene determinados responsables que hay que señalar que son las élites políticas y económicas que están aplicando estas políticas. Y además nos quieren hacer creer que no solo es un fenómeno meteorológico, sino que no tiene alternativa. Y hoy, en segundo lugar, lo que queremos trasladarle a nuestro pueblo, a nuestra gente, es, claro que hay alternativa. Claro que hay alternativa. ¿Cuántas veces hemos levantado alternativas en este país en situaciones muy difíciles? Y la alternativa tiene al menos, al menos estos tres ingredientes. Hay que parar la guerra. Diríamos en plural las guerras. Pero nos vamos a referir hoy a la que ocupa todo el debate informativo y todo el núcleo de los medios de comunicación en Europa. Hay que parar la guerra, porque nosotros que nos opusimos a la invasión de Rusia hacia Ucrania, también decimos que nos oponemos terminantemente a la escalada militar. La escalada militar no nos conduce a ningún sitio. Ese conflicto, como todos los conflictos, como el nuestro, se resuelven en una mesa de negociación pactando salidas democráticas que satisfagan en buena medida a todas las partes. Y por lo tanto, nuestra primera reflexión aquí en Porto, en Esquerraldea, es que los hijos e hijas de Guernica, los hijos e hijas de la nación vasca que votamos democráticamente que no a la OTAN, hacemos un primer llamamiento que es: hay que parar la guerra, porque la guerra no nos va a traer un mejor escenario, nos va a traer peores escenarios. Segundo ingrediente de la alternativa, hay que repartir la riqueza. La gente que vivimos en la Europa Occidental no podemos seguir entendiendo que cada vez la riqueza esté concentrada en más y en menores manos, mientras el resto de la ciudadanía ve con cierta zozobra y mucha inseguridad su futuro, el de la vivienda o el del trabajo, nos da igual. Las gentes que vivimos en esta parte del planeta, que en cierta medida somos la, las gentes privilegiadas del planeta, no podemos seguir pensando que 600 millones de hambrientos en el mundo, que la mitad de la población del mundo no tenga acceso al agua potable sea una cosa normal, es una indecencia, es una inmoralidad y lo que decimos frente a eso es hay que plantear un reparto radical de la riqueza en el planeta y también en Euskal Herria. Y el tercer ingrediente y hay que defender la soberanía de Euskal Herria, la soberanía de esta vieja nación europea, porque nosotros y nosotras necesitamos tener necesitamos tener instrumentos soberanos para aplicar otro tipo de políticas en este país. Y por último, como tercera reflexión, hay que organizarse no vamos a decir nada novedoso. Hemos hecho esto durante décadas hay que organizarse, hay que hacer propuestas y hay que movilizarse. Y por eso hoy queremos hacer un llamamiento a llenar las calles de Bilbao. Hay ahora quien teoriza sobre un concepto que a mí me parece que puede ser interesante, al menos como debate, que es el vacío sumiso. Nos quieren hacer creer que esto es un fenómeno meteorológico. En segundo lugar, nos quieren hacer creer que no hay alternativa. Y tercero, nos quieren hacer creer que solo queda la sumisión y la resignación. Y las gentes de la izquierda soberanista vasca nos oponemos a este esquema. Aquí no pasan las cosas por casualidad, aquí hay alternativa y aquí hay que organizarse, movilizarse y hacer propuestas. Por eso hoy queremos hacer una invitación a todos y todas a acudir a la manifestación de Bilbao el próximo día 12 de noviembre, a decirle que no a la guerra, a decirle que sí al reparto de la riqueza y a decirle que sí a la soberanía nacional del pueblo vasco. Estamos convencidos y convencidas de que volveremos a llenar las calles de Bilbao. Porque no es tiempo de resignación, es tiempo de ambición. Y es que.